Kaixo, Ilargi! Zer gertatzen zaizu? Triste al zaude? Ah, irribarrea galdu duzu. Lasai, guk lagunduko zaitugu irribarrea aurkitzen. Ipuin bat kontatuko dizut. Non galdu ote zuen irria ilargik? Herri txiki honetan Ilargi deitzen den neska bat bizi zen. Ilargik ule gorria dauka eta oso triste dago bere irribarrea galdu duelako. Non galdu ote zuen irria ilargik? Be, ahuntzaren sabelean? Kuak, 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 atearen mokoan? Ko, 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 arraultzen artean? Arraskapeko zokoan? Egidazu irri, eskatu zion Ilargiren nebak hodeik, baina Ilargik ezin zuen irririk egin. Ama, non dago Ilargiren irria? Ez dakit, erantzun zuen amak. Hodei pentsatzen eta pentsatzen egon zen, non egon ote zitekeen Ilargiren irria. Halako batean esan zuen, Ilargi, nik aurkituko dut zure irria. Berokia jantzi zuen eta Ilargiren irribarrearen bila joan zen. Agur ama, agur Ilargi. Bidean katuarekin aurkitu zen. Eta galdetu zion, ikusi duzu Ilargiren irria? Miau, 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 ez, nik ez dut ikusi, galdetu egiozu behiari. Erantzun zuen katuak mirriki marraka. Ibai ertzean behiari galdetu zion hodeik. Ikusi duzu Ilargiren irria? Mu, mu. Ez, nik ez dut ikusi, galdetu egiozu igelari, erantzun zion behiak, marruka, morroka. Kroak, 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 kroak. Nik ez dut ikusi Ilargiren irria, galdetu egiozu otsoari, erantzun zuen igelak, kerreka korroka. Hodei otsoaren leizeraino igo zen, eta galdetu zion, ikusi duzu Ilargiren irria? Au, au, ez, ez dut ikusi. Baina hontzak dena ikusten du, erantzun zuen otsoak uhurika muhurika. Gaua heldu zen eta dena ilun-ilun zegoen, mendiko pistitxoak lotan zeuden. Bitartean, hontza adar batean esnatuta zegoen. U, u, u. Lumarekin egiten badiozu kilika, hasiko da ilargi irrika, esan zuen hontzak, uluka muluka, u, u. Hodei etxera bueltatu zan lumarekin eta kilikiliak egiten hasi zan ilargiri. Hasieran irriño bat bota zuen. Gero barrea eta azkenik algara handia. Ja, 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 ja. Animalitxo guztiak poz-pozik zeuden ilargik bere irria berreskuratu zuelako. Bitartean, basoan, hontzak luma batekin ilargi sabelandiari kilimak egiten dabil eta ilargia barrez lehertzen ari da. Ja, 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 ja. Eta Txibirin-txabaran ilargiren ipuina amaitu da. Non zaude ilargi, etorri? Badakigu zelan berreskuratu ahal duzun zure irribarrea. Luma bat behar dut. Eta orain kilikiliak egingo dizkizut. Aurretik eta atzetik, kilikilitxoak. Ai, eskerrik asko lagunok! Irribarrea berreskuratu dut, eskerrik asko! Agur! Agur ilargi! Lagunok gogoratu, ez galdu zuen irribarre politak. Agur, hurrengora arte!